Virginia Berasategik ametsa bete du, bere buruan konfidantza ikaragarriarekin joan zen Hawaiiko munduko Ironman txapelketara, eta ez sufritu gabe, baina hiru onenen artean sartzea lortu du bere helburuak asetuz. Por estar entre las mejores del mundo, lo he realizado, tercera del mundo. Uno de mis sueños realizado, el que me quedaba, ¿no? Hombre, siempre digo que mi gran sueño es ganar aquí, pero creo que no está mal un tercer puesto. Bizkaitarrak atzeko zaurrera egin behar izan du beste behin. Hasera on igeztu eman probari. Igeriketak onenen artetik alderatu du, 3 kilometro eta 800 metroak egiteko ia 59 minutu behar izan ditu, eta uretatik 23. postuan atera da. Como siempre, de menos a más. La natación, bueno, no ha sido la natación de mi vida, pero ni tan mal. Plentziak dena den aurrez galdutakoa bizikletan berreskuratu du, 180 kilometroak aixe egin ditu, 5 ordu eta minutu bakarra nahiko izan ditu. Gaurko bigarren marka izan da bizikleta gainean, bere aurretik irabazlea baino ez, Chrissy Wellington. Detrás de la extraterrestre Chrissy Wellington, y bueno, cuando he empezado a correr, tenía buenas sensaciones. 3. postura eraman du lan bikain honek eta maratoia aurretik bere ametsa betetzea eskura zuen. Irabazleaz gain korrikan Teresa Maisel bakarrik hasi da lehenago. Aumenden hartzeko gai izan da, baina atzetik etorrita Mirinda Carfek kendu dio 2. postua. Korrikan ia 14 minutu kendu dizkio eta 2. postutik aldendu du. Estaba a tener problemas, diarrea, ampollas, y los últimos 12 kilómetros han sido los 12 kilómetros más duros de mi vida. Amaieran Valentzia ikeragarriaren ostean 3. izan da plentziarra, 2. gertu izan du Virginia Berasategik, baina ezin gehiago eskatu. Gizonezkoetan ibilia bestelako izan da, Eneko Llanosek iaz 2. orduan egindako errepikatu edo hobetzea zuen helburu, baina ez du bere egunik onena izan. Ondo ezak jodu. Ez dut eguna izan, ez dakit, zaizkit gauzak ondatera eta listo. Momentu enten ez diot bolta gehiagorik emango. Jakiak, beroa edo zer delakoa, baina bere onenetik oso urrun ibili da Eneko Llanos. Igerian hainbestean, baina hortik aurrera txakalaldia, bizikletan bezala korrikan asko sufritu du eta amaieran 14. postuarekin konformatu behar izan du.